Gregorrek komoda zahar astuna lekuz aldatzen entzun zien bi emakume ahulaiei. Arrebak bere gain hartzen zuelarik aleginik handiena. Hark bere burua behartuko ote zuen beldur zen amaren oharrak aintzat hartu gabe. Luzaroan aritu ziren. Ordu laurdeneko jardunaren ostean komoda bertan ustearen alde mintzatu zen ama. Batetik, astunegia zelako, ez zuten amaituko aita etortzerako, eta komoda gelaren erdian ustea traba handiagoa izango zen Gregorrentzat. Eta bestetik, ez zegoelako batere argi Gregorri mesede egingo zionik altzaria lekuz aldatzeak. Amari kontrakoa iruditzen zitzaion, horma utzik ikusteak bihotzan nahi gabetu zion, eta zergaitik ez zitzaion Gregorri berdin gertatuko, ura aspalditik ohitu baizen bere gelako altzari haietara eta abandonatuta sentituko zen gela hutsean. Eta gainera, amaitu zuen amak izili-izili susurlatzen bezala, auskalo non zegoen Gregorrek ahotsaren doinua ere entzunez ziezaion, hitzak ez zituela ulertzen konbentzituta. Gainera, altzariak, baztertzeak ez aldu adierazten hobetuko den esperantzari uko egin eta bere kabuz hor konpon usten dugula? Nik uste dut gela lehen zegoen bezala edukitzea dela honena. Gregor berri gugana itzultzen denean dena berdin aurkitu dezan eta bolada honetaz errezago ahaztu dadin.